Egunon, Seaska egutegiko izendegiaren arabera, gaur Handima, Amane eta Lore, Lorea, Liliren eguna da. Jolas bat egingo dugu, zuek pixka bat txata nola erabili ere praktikatzeko. Orduan, gure hor pantailaren beste aldean zaudeten artean, Lore, Lili, Lorea edo Handima edo Amaneren bat baldin badago mesedez idatzi ni Amane naiz eta lasarten nago. Eta horrela jakingo dugu edo beste gauza ziur izena eman duzuen 240 hoien artean badagoela maiatzaren 5ean jaiotako norbait. Bueno, txatean jarri, bai, gaur nire urteguna da. Eta gainerako guztiok zoriondu egingo dugu. Bai, inork ez du ezer idazten. Bueno, abixatu, norbaitek idazten badu. Jakin dezazuen gaur persona ilustratua jaio zirela maiatzaren 5 baten, esate baterako Piers Larzabal, idazle lapurtarra, edo Soren Kierkegaard, filosofo danimarkarra, Eugenia Montijokoa ere gaurko egunez jaio zen, edo Rodolfo Valentino. 2025 bateko maiatzaren 5ean zer, Udaltop, eta Udaltopen 13. edizioa gainera, musukoarekin egin behar dugu, baina, eta zuek pantailaren beste aldean, baina hori da tokatzen dana, eta hemen gaude. Ez dakit munduko efemeridetara pasatuko garen, baina gure efemeride propioetara pasatuta, igual nahikoa da, ezta? Ongi etorri, pantailaren beste aldean zaudeten guztioi. Eremu sozioekonomikoa du ardatz, gaur eta bihar egingo den Udaltopek, ohikoa den bezala, hitzaldiak izango ditugu, 8 bideo testigantzak ere jasoko ditugu, eta iazko etenaren ondotik talde lana berreskuratuko dugu. Berezia eta berritzailea, Zoom plataformaren bidez egingo baitugu, ea zer moduz ateratzen den esperimentua. Lehenengo solasaldiarekin hasi aurretik, ohartxo batzuk, hitzaldietan zuen parte hartzea sustatu nahi dugu, eta Zoom plataformak eskaintzen dituen tresna hoien bidez egingo dugu, txata erabiliz. Batez ere hitzaldien inguruko galderak egiteko. Hitzaldi bakoitzaren bukaeran, galdera horietako batzuk aukeratu eta hizlariari pasatuko dizkiogu edo egingo diogu galdera. Era berean, zuen iritzia gurekin partekatu nahi baldin baduzue, txata erabili dezakezue, edo bestela Twitter bidez ere egin dezakezue Udaltop 13 traola erabiliz. Mesez, mikrofonorik ez aktibatu, bestela ezinezkoa izango litzateke hitzaldiak eta solasaldiak ganoraz jarraitzea, eta erakunde antolatzaileen izenean adierazpen instituzionala irakurri aurretik, antolamendu batzordea euskara presente dagoen lurralde guztietako ordezkaritzak osatzen duela gogorarazi nahi dizuet. Hauek dira erakunde antolatzaileak. Euskal Hirigune Elkargoa, Eusko Jaurlaritza, Nafarroako Gobernua, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Lasarte Oriako Udala. Eta hauxe da adierazpen instituzionala. Bigarren urtez jarraian Udaltop udaletako euskara zerbitzuen topaketa online izango da. Uste eta nahi baino gehiago luzatzen ari da COVID-19 pandemiak eragindako osasun larrialdi egoera, eta aurten ere ezinezkoa izan zaigu Lasarte Oriako kulturretxeak gure topagune bihurtzea. Iritsiko dira garai hobeak, ez izan zalantzarik bitartean pandemiari aurre hartzeko gizarte gizagaitasuna daukagula erakustea dagokigu. Aurreko edizioan eremu sozioekonomikoari leioa zabaldu genion eta aurten atea parez zabaltzea da xede. Eremu sozioekonomikoa euskalduntzeko gakoak emango ditugu, hain zuzen udaletako arduradun politiko eta teknikariei eremu sozioekonomikoa euskalduntzeko bidea erakusteko osatu dugu aurtengo egitaraua. Gure hizkuntza normalizatzeko eta euskara biziberritzeko prozesuan aurrera pauso etengabeak ematen ari gara, baina oraindik baditugu gainditu gabeko erronkak haien artean, nagusienetakoa bat da lan mundua euskaratzea. Inoizko ikasle belaunaldi euskaldunenak eta prestatuenak dauzkagu
eta orain arte egindako lanari eta inbertsioari etekina ateratzeko estrategikoa da eremu sozioekonomikoa euskaratzea. Borondatea badago, orain baliabideak jartzea dagokigu erakunde publikoi. Planifikazioa eta baliabideak tresna egokiak izango dira, baldin eta erakunde publiko guztiek, gizarte erakundek eta enpresek bat egin eta erronka partekatzen badugu. Erronkak guztion parte hartzea eskatzen duelako. Hauxe adierazpen instituzionala eta aurrez aurre egongo bagina, oraintxe tokatuko litzateke zuek txaloak jotzea eta ni esertzea gure lehenengo solasaldiari ekiteko.